Ongi etorriak Nortasuna Sarean 2019 influencer jardunaldira. Nortasuna Sarean jardunaldi honen helburua enpresak eta proiektuek sarean egotean jakitea da eta bide horretan laguntzea, eta aurten 4. edizioa influentzien marketinga hartu dugu gaia. Eta markei batzutan naturaltasun edo freskotasun hori falta zaie beraien audientziarekin konektatzerako orduan. Orduan, influencer batek edo haragizko pertsona batek irrango genuke marka humanizatzen laguntzen du eta freskotasun hori eskaintzen dio. Marka batek jakin behar da zein da bere bihotza. Eta bihotz horretatik eraiki behar da estrategia guztia. Influencer batekin, kanpaina bat ondo jakin behar dozula, nor aukeratzen duzun zure marka estrategiaren arabera. Moda munduan sare sozialek ikaragarrizko garrantzia dutela. Orduan, momentu horretan, kontuatu ginen Gipuzkoa de moda sarean, internet mundu erabili behar genuela eta sare sozialak erabili behar genitula. Nik egisa esan erabiltzen dituala sare sozialak orokorrian. Igertzen da, kasu honetan Instagram sare sozialak asko itzen da biela gaur egun gure gaztien artean, ez da. Eta egia da, oso mundu zaila dela, zen hori, atxegiteak, jarraitzaileak eta... Baina, egin daiteke, hor badago, egin daiteke, kontu bat irikitzea hemente egitea ere, debalde da, orduan, nire ustez, egin daiteken zerbait da, eta ez da gutxi etxi behar, gutxiago gainera euskeraz izateagatik, niretzat puntu bat gehiago dela. Gaur egun pixkat, ez daukat indutze hundikan influentzerrak erabiltzeko. Sortzen danen, Jon Plazaola pertsonai batekin erlazio hori sagarrotegi giroan, zautzea ditzen dugu, eta aurrera. Baina bestela, etortzen da jendea, baina ni bilaren ez dute. Esango nuke gehienetan inguruko marka txikiak direla eta pentsatzen dut nire gana iritsi direla, nik beraien besteroengan izan dezakedan influentzi txiki horrengatik. Hau azalpenik ez du behar, Nortasuna Sarean ere aldrebez jarrita dago, ze gauza berriak egiteko, beti aurren gauza buelta eman behar zaio. Eskerrik asko.